Cesar Almendariz eta Manuel Arozena ditugu platoan, atxaldeon biei. Bai, arratsaldeon. Bueno, hasi aurretik gustatuko zitzaidan pixka zuen burua aurkeztea, esatea nor zareten, nondi zatozten? Ni Cesar naiz, noaindik heldu naiz, 33 urte ditut, eta hori bidez maisua naiz, musika maisua, eta, bueno, Ze afizio dituzu, Cesar? Musikan, gehien bat. Musikaria zara? Bai, bueno, akordeoa jotzen dut txiki-txikitatik eta gitarraekin ere aritzen naiz, lagunekin, eta bai gustoko dut entzutea eta aritzea, jotzea. Eta, bueno, bertze munduko deus ere ez du zaletasun bezala lagunekin egotea, eta ez dakite. Kirola edo gustuko duzu? Ez sobera. Festezalia gehiago. Akaso mendia, baina igual erresago parranda. Eta bueno, euskaltzaletzat ere hartzen duen ere buruan, eta horri ere ikatzen dio indarra eta denbora, eta bueno, hoxe. Eta musikari bezala aipatu duzu, musika irakasle zarela, akordioa erakusten duzu edo? Ez, eskola publiko batean aritzen naiz, eta pixka denetarik, aldena. Txirula eta alaxi biltzen Bai, alden gehiena astean ditugun 50 minutu horietan. Zure kasuan, Manuelo, konta iguzu? Ni Manolo Arozena naiz, goizu eta sortu nintzen, 59an, orduan 70 urte martxuta urten. Earki zaindua, Basoz gaztia, bazarela errango genuke dene. Gero, nire bizitzan garraiolaria izan dudan nire lanbidea, eta gero berso munduan horribile naiz, bersolaria izan du naiz, bersolaria naiz, eta hortik bili da, bersoa, garraioa, gero berso eskolatan hasi ginen pixko bat gazteekin ere, eta hortik pasatu nire bizia, jubilatu nintzen duela 5 urte, eta orain beste lanak egiten, aurrak zaindu pixko bat, bilobak pixko bat zaindu, eta jubilatu gehienek egiten duten bezala, baratza pixko bat egin, eta telebista ikusi eta pilota partidua ikusi eta holako gauza egiten ditugu. Onditz egoten dire deseiutan jubilazioa noiz iritsuko 30 urtetan jada pentsatzen jubilazioan, beste batzuk ez dute iristia nahi, beldurrez hartzen dute. Zure kasua nola izan zen? Ez bat eta ez bestea, nik jubilazioa 75 urte initunen hartu nun, inolazko ez nun nolako gogo berezirikan jubilazio hartzeko, baina banun gogoa jubilazio hartzeko, claro. Eta gero oso batzuk erraten dute baizu garantzun bezala ez, hori jubilatuta gero bestakitela zer egin eta nik nahiko arraxe izan dut ez, nire inguruagatik eta nagon lekuagatik eta ongi eta gustora. Gustatzen zaigu generazio ezberdinak elkartzea, herri ezberdinak eta realitate ezberdinak. Eta pixka bekixago ezagutzeko galdera motxo batzuk prestatu ditut, erantzuteko prest? Bai. Lehenengo galdera da, ea mendi edo itxasozaleagoak zareten? Ni gehi errateko naiz oso mendizalea. Mendizalea naiz eta itxasozaleare ez gehiegi. Hondartzara jotan naiz urtean 4 aldiz, eta mendiaren paseoak egiten ditut, baina ez dut, bizio berezirik ez dut ez baterako eta ez bertzerako ez. Nik bestela nire aizialdiak aizago izaten ditut, oporralditxo batzuk egiten ditugu urten pare bat aldiz, 800-ekoak, 1500-ekoak, eta bestela herri inguruan muitzen naiz gustora eta ez naiz zalea. Gustatzen zait mendia, eta gustatzen zait itxasua, baina ez dut olako xarma berezirikan ez diot harrapatzen ez baterit ez beste. Herriko girui gehiago? Gehiago harrapatzen. Arekin da bertzen solasten da. Bai, nik uste bai, niretzako bai. Zure kasuan, Cesar? Biak gustoko eta bezala ez bereziki bat agertzea. Mendian gutxitan ibiltzen naizenean gustora eta itxaso aldera udan ere gustora joaten naiz, baina gero urtean zehar ez du faltan somatzen. Badago urtaroren bat bereziki gustatzen zaizuena? Nik uste guantxe bizi duen urtaroa oso polita dela ez. Udaberria bazter guztik berdetzen ari dire, txoriak kabitatik umeak eginta ateratzen, oantxe, eta nik uste oso polita dela udaberria. Bizipoza pizten zaizu pixkat edo? Bai, nik udaberria aukeratuko nuke nire 4 urte harotan nik uste udaberria dela niri gehien atentzioa deitzen diana.
Zure kasuan? Uda, igual, opor luzeak eta bai, eta denbora, bai, horrekin lotzen du, denbora libre pila, lagunekin egoteko aukera, bestera ateratzeko aukera desberdinak, urtean zehar egoten ez direnak, eta musika oso garai musikala izaten da, kalekoa, eta bai, gustoko dut. Zuk ere kalea gustoko duzu ez, eta kalean ibiltzea ara ona. Bai. Bueno, zu noainen bizi zara, herri bat bezala dena, baina arras lotu dagona Iruña hiriari. Eta zu Lesakan bizi zara, herri txarra errango ginuen dela, ez hain inguruko koxkorrenetakoa, baina herri txiki bat. Ikaragarria. Baina haunditzetan ez du aukeratzen nun bizi garen ez, baizik eta bizitzak eramaten zaitu ara ona. Aukeratu behar izanez gero, herria edo hiriaren alde ingo zenuten? Herria guztiz probatu gabe, herria aukeratuko nuke. Nire kasuan, erranduzun bezala, noain herri bat da, baina benetan hiri bat da. Azkenean, Iruña ondo-ondoan dago, 8.000 biztanle gara edo, eta azkenean, hiri baten moduan, baina bai. Denbora gutxi pasatu izan du bizitzen herritan, baina hala ere, aukeratu behar izan ez gero, herriko bizitza aukeratuko nuke. Lasaitasun hori, denborak eramateko bertze aukera batzuk, gero bakoitzak eramaten ditu aldoen moduan, baina bertze aukera batzuk ematen dituela iruditzen zait. Eta bauztu herriren bat burutan sekula pentsatu duzuna hemen ze gustora biziko nintzateken aukera izan ez bera? Nafarroako herri askotan. Baztan Malerrekako edozein herritan, Pirinioan, Zaraitzun adibidez, edozein herritan ere. Gehien bat hori, leku bat ezagutzen duzunean, polita izateaz gain ezagutzen duzunean jendea eta ikusten duzunean ze harremanak egoten diren eta hori, Lesaka bera ez, politak iruditzen zaizkit, denak. Zure kasuan Manolo, Goiztutatik Lesakara egin zenun? Bai. Eta hirian bizitzeko pena horrekin gelditu zara? Nik uste dut hirian ez dakit, ikasiko nuke edo oitxiko nitzak ez, baina nik uste dut hiri baten ez nintzakela biziko. Pentsatzen dut ez nukela lekurik enbilateko nik hiri baten. Nik Goiztutan sortu nintzen eta 16 urteetan joan nintzen motorikora lanera. Eta han beste herri bat bilatu nunan, guztiz desberdina ez, Goiztutan denak ezagutzen ginen, gutxi asko, gero motorikora joan, 6.000, 7.000, 6.000, eta, han beste herri bat zen ora. Bertze giro bat ere, ez? Bertze giro bat. Ez txarra, baina bertze bat. Eta gero Lesakara etorri nintzen 22 urte nitulikan edo 23 etorri nintzen Lesakara. Anderriak xeak izatzo? Lanera izan zen? Andrea Motrikotik harri nun. Ara, bira! Konbentzitu zen. Lanera etorri nintzen eta Lesakan bizitzen jarri eta nik Lesakan azken 45 urte ditan oso gustora ez. Eta niretzako hiri baten bizitzea ez dut imaginatu ere sekulan hiri baten bizitzen ahalko nintzen liken ez. Eta orduan ez dakit biziko nintzen binean, nik uste herri bate badula beste gauza unistu, herri txiki batek nik uste hiri handi bate baino gauza gehiago dula. Bakarrik hiri handi baten badire 1000 gauza, baina ikusten duzu edo bizitzen duzu 2 edo 4 edo 6. Eta herri baten berriz bizitzen duzu herrian dauden bai arazoak eta bai gauza onak eta txarrak dena bizitzen duzu herri baten bizitzen duzu zeraten. Nik uste herri bat, persona batentzako herri baten bizitzea niretzako espezial aberasgarria dela herri baten bizitzea. Eta bauzu nostalgia pixkat Goizuetan gelditu ez izanaz edo? Nostalgikara ez, Goizutan oraindik asko jote gara Goizutara ez, eta gaurko goizutarrak nik usten dut nideak eta oso goizutarrak diela. Nik hori ez dut izan du sekula, ni goizutarra naiz, goizutarra sortu nintzen, ez, nik Lesakan zure leku egin duzu, ez? Hainbertze dut eta gero ja erdi Lesakara baino gehiago, ez? Goizutara jote gara eta familiekin eta hori, baina ongi baino, nik Lesakan bizin naiz gustora. Gainera, komunikazio aldetik ere, Goizuta oraindik ere, ostras, ez da erresa, ez? Lehenago horrela zen, nik Iruñara lehenbiziko aldiz etorri nintzen soldadu joteko petate hartzera. Hogeita bat urtekin. Iruñera lehenbiziko, niretzako Iruña zakon
Orduan herritik, orduan urruti zauden, Ni orduan, goizutatikan, edo lesakatikan, Iruñera etortzeko, bihartzean iatxio bi ordu oinela denbora asko gabe. Nik kamionak kargatzen nuen lesakan eta Iruña gurutzatzen, bihartzatzen ziren bi ordu. Nola aldatu diren, Eta, joder, oain Iruña dago. Eta oain herriek eta hiriak batetik bertzera oso berzan daude ez. Baina bainela 50 urte, ez zauden, nola, 55 urte zauden, haitz urruti. Aipatu duzu, ibiltzen zinela gidari bezala, kamioiakin, eta bide luziak egiten zenitun edo? Beretik indu, lehenbizik urte egin nituen bai, Madridera biltzen itzan, Lesakatik eta Madrid aldera, Asturias aldera ere bai, eta azken 20 piko urte egin ditut, ia 30 urte Bilbotikan Lesaka Bilbao hor buelta hortan. Hoi goxuago, ez? Etxean loitea oso importantea da. Azkenian. Bidaiatzea, aipatu duzu, bidaian bat egiten duzula Andreaiak, Andriak ja, urteratuzta gero Andriaia. Zuri ere gustatzen oso dituzte sar bidaiatzea? Bai, kostatzen zait ateratzea, nahiko etxekoa naiz, baina gero eskertzen dut, eta saiatzen naiz urtero pixka bat urrutira joaten edo pixka bat gutxienez. Mundua ezagutzen. Bai, poliki, ez naiz hola amorratua edo zein oporraldi hartzen duen horietako bat eta noa urrutira, baina bai, gustatzen zait urtean behin gutxienez ateratzea eta nahiz eta kostatzen zaidan pixka bat, eta gero oso gustora bueltatzen naizen etxera gozatzen dut ere. Eta hori leku ezberdinak ezagutu eta... Eta bauzu bidaian bat burutan gustatuko zitzaizuna egitea ilusio ingo zizuna? Bai, betidanik Mexikora joan nahi izan dut eta espero du joatean nizbait. Bai, Mexiko ezagutzea gustatuko ditzaideake. Eta zer lehitzen datzu Mexikotik? Dena ez, igual jendearen jarrera eta musikarekin ere lotura handia daukagu bertako musikarekin ere eta gauza horiek agian. Jendearen jarrera ez, gero da nahiko herrialde gogorra ez, bizitzeko eta bueno. Aipatze dituzte bai, badituztela bere zailtasunak ere bai ez, baina interesgarria ez? Bai. Zure kasuan, nora gustatuko zitzaizun orain, 70 urte bete behar dituzula, seme-alabei ideian bateko zer oparitu, ze bide egingo zenun? Nik errateko guk ez dugu ikasi bidaiatzen. Ez dugu ikasi bidaiatzen, nik bidaiarik egin duzen nahi dut Kanarietera. Eta ez dugu ikasi guk eta Kanarietara eta bain dela Bizpahiru urte. Nik oporrik ez dut izan du 40 urtez. Nik garraiolari bezala oporrik ez dut izan du inoiz. Joan naiz bersotara kamionatik etorri, utzi kamionata eta bersotara joan eta etorri. Hola bilen ez, eta ez dut bidaiatu inoiz. Eta, nik joan da Kanarietara izan dut behin, eta gero Katalonia aldera 3-4 aldiz edo 5 aldiz, eta nik nahi sortik ateri. Eta orduan ez dut falta botatzen, ez dut ezagutzen, ez dut ikasi, orduan ez dut falta botatzen. Hala izaten da ez, haunditzetan iren duzunion botatzen izu falta, baina ez duzuna... Bai, hori da, nik ez dut ikasi bada jendeak eta ez da txarra izanen, nik usten dut telebistako programak eta hor konkursotara joaten den jendea eta gainera pixkot zetzen horrek garritzen, eta zertako nahi duzu dirua eta bidaiatzeko, eta hauela letxe. Nik horrein etxe pare bat ingo dituan, Jendea itxean, eske nik itxean oso guztero etxean naiz, etxean eta herrian, eta orduan, jendeak, eta ehun ez dut errane, baina ehuneko 95, zertako nahi duzu dirua, bidaiatzeko, joder, orduan ez da txarra izanen. Nik ez dut ikasi eta ez dut faltan botatzen. Hala izaten da. Musika gintzan ibiltzen zara edo musika mundua maite duzu, badago euskal talderen bat bereziki barnak mugitzen azkitzun edo gustatzen zaizuna kotxean entzutia? Asko. Ez dakit, ez zaila orain ateratzen, ez dakit, asko. Gustoko dut, aspaldikoak, bertakoak, Iruñekoak Tijuanain Blue adibidez, izan da lako talde fetitxe bat, adin batean harrapatzen zaituena, nahiz eta ez bizi beraien garaian, markatu ninduena, eta ez dakit, eta orain oso gustora entzuten dut, ez dakit, euskaraz aritzen diren talde
talde gazteak, estilo askotakoak, eta ez dakit zaila, galdera zaila, aukeratzea. Eta eskolara saiatzen zara musika klasetan musika hori eramaten eta aurrei pixkat kontzientziazio hartzen euskal musika entzun dezaten edo? Bai, saiatzen gara gauza askorekin bezala musikarekin ere. Ez bakarrik guri gustatzen zaigun musika, baizik eta gure ustez entzuten ez duten musika eta balore politak dituen musika, euskaraz egiten dena noski, baina bueno, legin berezi bat, asko kostatzen zaiguna edo bizio bezala izan duguna emakumeek sortutako musika edo egindako musika jartzeko alegin bat eta erakusteko, bultzatzeko eredu desberdinetakoa, gizonen eredu desberdinetako musika, estilo desberdinak ere, asko kostatzen zaiguna guri ere, gure estilo, gustoko estilotatik ateratzea, eta gauza horiek guztia saiatzen gara egiten, musikarekin ere. Zure kaso, Manolo, ze talde edo, ze kantautore, zure garaian kantautoriak gehiago ziren da? Bai. Zeintzuk izan dire zuretako erreferente edo, zeinekin geldituko zinen? Nik normala, nik Benito Rastundia ditut pila bat aldiz. Hoi ez da jubilatzen? Txomi Artola eta Mikel Laboa. Nik hori egaitu ditutan, administran ez, eta hori musika, beti gustatu, hori musika, hori kantak eta horien doinu, beti gustatu zaizkit ez. Niko zen ala ere, bolada bat izan duen Aba taldea, nola zen, neska batzuk edo bestean. Beraien disko bat aditu izanen nun 200 aldiz igual. Diskoa ez, hori, zinta kaseta egiteko bat. Eta, izan duen bolada bat horra ditzen, eta gustatzen zaidan ez, orokorrean nik eskual musika klasikoak aditu ditut eta gustatu zaizkit eta segitzen dut horretik ere. Eta gazte garaitan, ze kontzertutara gaten zinen? Konta iguzu pixio nola ziren garai hartakoa? Horitziare, kantalditara, jo tegine gaztetan ere, Nor entzuten zenuten adibidez? Gure adineko zian Benito Lasciundi eta ez togamairu denak gure adintzukoak, zartxioagoak, Lourdes Iriondo eta hori bere senarra nolatzen hiltzen. Xabier Lete eta horiek aditzen besatu dugu. Aditutuan konzertuak horienak izan du dira. Hor beretzen saltatzeko eta izerdi atetzeko bakarrik ere segita jarri eta aditzeko eta goxatzeko eta gustatzen zaidan nire hori, gustatzen zait. Eta uste duzu horko aipatu duzu, ez dok amairu eta horko batzuk aurrera joan dire, baina batzuk itzalen gelditu direnen sentsazio baduzu edo? Hor izan duzien beren gora berak ere izan duzien, egiten gora bera hundik izan duzien gainera ez, batzuk hartu nahi zuten bide bat, beste bertzea, eta gero hor sortu zian ideologi desberdinak ere bat dituzten euren artean, eta izan duziren ez, eta baina bakotxo bere bidea egin eta naizta bere xizian ikan ere, adibidez, Txomin Artola ez dut uste ez dut amairiko izan duzen, baina egin zuen bere bidea, Benitok eta hori Mikel Laboak eta intzuten ben bidea, izan duzien gero talde izan beharren banaka, eta nik uste Eskual Herrian urte eta kanta goxo asko utzi dutela, eta oraindik hor daude, eta nik uste horre honen diela gainera, beste urte batzutan ere. Bertsolaritzan ere ibili zinen gazte-gaztetatik, nola sartu zinen bertso eskoletan, bertso munduan? Bertsolaritzan, bertsotan goizuta leheno aipatu dugu ez, eta goizutan bertsotan jende askok egiten zuen. Bertso kuadrilla daude goizutatik arraia ez dela? Atere bineo gehiago, bertsotan egiten zutela beren baitan bertsotan egiten zuen jende azonta. Nik ere egiten umetan bertsotan, nire itxean, nire osaba batek, bi osabak bat nire aman anaia batek eta atxan anaia batek ere desente egiten zuten bertsotan, eta ez ziren sekulan plazaratu. Eta nik ere haiekin bertsotan egiten nuen, eta gero ere bai, eta gero Narbartere antzagon, Narbartekin noizbete umetan ahitu izan du naiz bertsotan. Mira. Eta gero pasatu zen, ni motrikura bizitza joan itzalikan, ja gero Andrea egin, eta aurrak egin, Andrea egin, aurrak egin, 3 aurrak motrikoan sortu ziren, eta gazte-gaztean itzalikan, 5 urtekin ezkondu nintzen. Erabat maite binduta, Manolo? Bai, maite binduta beste gauzakin. Jo, bai, maite binduta ja. Eta gero, familia eta lanak eta gauzak eta bertsotan aiterik etzagon, ez nuen astiri bertsotan aiteko. Eta gero umeak eta kozkortu zuri alikan pixko bat, nik ja 28 urte ban itun, lehenbiziko txabelketan ateren zen likan. 28 urtekin ateren zen lehenbiziko txabelketan.
Eta gero, 28-tikan, guain arte, horri biligera bersotan, ez? Horri biligera bersotan. Baina bersolaritzan nintzen, naizta gaztetatik bersotan egin nintzen bersolaritzara gaztetan salto egin, ez nu salto egin. Erranduan arazoa edo gauz horregatik ez. Eta gero berso eskolak, berso eskolak ere hasi ginen egiten, berso eskola zure atxata biok, hasi ginen egiten horra zauden, elsakan, tantirumairu ikastola mazauden, holako gazte kuadrilatxo bat, loentxoa buruzai joten zen, Iruñetikan ikastola, eskolaz ikastola joten zen, eta egiten zituen bere ariketak ematzen zizkioten egiteko hori, eta bazauden lau edo bost edo sei, Xabi Silveira, Estitxo Arozena, Amaia Teletxea, eta Inigo Latxea, eta bazauden bost o sei gazte bersoten egiten zutenak poliki ez. Eta orduan, loentxoak ja, 15-16 urtetara iristen ziren den, ja usten zituen, ja beste eskola deoten zen. Orduan zen pentsatu genuen, horiek, talde modun hor bersotan egiten zuten horiek, gero ikastetxe desberdinetara joaten dienez, azten behin biluta bersotan egitea ez, eta hortik sortu genuen berso eskola ez. Eta, sortu genuen, eta hoen digan martxan dago, orduan... Pozik. Pozik, ikusten duen nahi guk naizta etapa hori pasatu, besteak jarraitzen dutela, eta, hor dago. Zu bertxotako baduzu joera, Cesar, gustatzen zaizu bertxoak entzutia? Bai, gustora entzuten ditut, eta, engantzatzen ari naiz azken urteetan, eta gara, ni nahiko berandu ezagutu ditut bertsoak. Zuk eskolan etzen bertxo eskolarik? Ez. Ikasen nuen dena gazteleraz. Gazteleraz ikasen nuen? 18 urterekin euskaltegian hasi nintzen, eta, ero euskaldun dut, eta gero joan naiz gauza asko deskubritzen. Eta, adibidez, bersoekin azken urteetan, nahiko, oso gustora, ez dakit, berso afariak eta olako girokoak, eta, txapelketetan ere, hasieran pixka bat beldurraekin joaten nintzen, ez duten nintzen aspertuko, baina oso gustora, bai. Zure kasuan, esan duzu, 18 urtekin hasi zinela euskaraz, formatzen edo ikasten euskara, nolatan sartu ziteizun 18 urtetan euskara ikasteko behar edo gogoi? Lagun batekin tonto, ez nuen, banuela hola gustok euskara, euskal mundua edo pixka bat nire ikuspegitik ikusten nuen moduan. Atsegin egiten zitzaidan, baina lagun baten bidez apuntatu ginen. Euskaltegian. Eta, hasieratik gustatu zitzaidan, hasieratik Txanterako euskaltegian egin genuen kriston taldea, eta ez bakarrik klasetara joateko, baizik eta gero klasetatik kanpo asteburutan elkartzen ginen pila bat, eta horrek sortu zuen talde berri bat nire bizitzan, eta hor egon nintzen, eta... Euskal kultura sustatzen zuen igual pixkat, ez? Bai. Eta hori, eta momentu batetik aurrera hasi ginen gure artean euskeraz egiten, eta maila bat hartzen duzu, eta sartzen zara giro batzutan sartzen, eta sakonago ezagutzen, eta bai, eta berehala hori. Zuk uste duzu kasu hondan aprobetxatuz ez, hemen bertsolari handi bat dugula. Bertsolaritzak Nafarroari ekarpen egin diola euskararekiko eta euskal kulturarekiko? Nik uste errekonozimendu bat, egin diotela bertsolaritzei Nafarroan, Nafarroan beste gauza asko bezala hori ere berandu sartu da, bertsolaritza. Bertsolaritza berandu ez da, bertsolaritza hortzagon, zari nuke. Nafarroko txapelketak egiten zian, 50-ko hamarkadan egiten zian. Bai, Nafarroko txapelketak egiten zian. Eta gero ondu zen hor urte, esango nuke nik 65-6tikan ja 80 eta zerbait arte horre ondu zen utxunea, ez? Lehendik egiten ziren, bertsolaritza bat zagon. Eta Frankon garaian ere haitzen ziren bertsotan? Bai, bertsotan haitzen ziren. Bakarrikan, gero horri izan duzen, haitzen ziren bertsotan, ez ofizialtasuna hundirekin ez, baina bertsotan haitzen ziren, eta txapelketak egiten ziren. Orduan Elizak dominatzen zuen pixko bat eskolaren eta bertsolaritzaren mundua Elizak dominatzen zuen, eta Elizak edo apezak edo antolatzen zituzten, lesaka esan du dira, bastandar bat hiri arte, bizituzten gero iruritekoa bera, ora gero joan zen iparraldera aldegin edo bizitzera joan zen, eta ora txapeldun izan du zen, eta nik uste 50 lehenago, 50 bueltan izan zen, ez?
Eta orduan bersotan egiten zen, gero ze pasatu da, gero handu zen hori Utzune hori, eta gero Nafarroak, oain nik uste dut, oain bai badula rekonozimentu bat bersola hitzak ez. Eta kontua da, rekonozimentu bat badula ikusteko nahikoa da, ematen dituzte diru laguntza ikustea ez. Berso eskoletan, ikastolatan eta eskoletan hor dabiltza bersozale elkartekok 5 irakasle, eta orduan, eta hori subentziotatik konozen dute, bizi da. Eta orduan ikusten da subentziok eta ikasle ordaintzen dutena ere. Eta orduan, bago hain rekonozimentu bat ez. Eta ikusten da, aurten txapelketan, aurtenko txapelketan bertan, 1.400 pertsona dioteko, eta hori, eta Iruñeko udalak anaitasuna doain ustea, eta beste laguntzak ematia. Orduan, oain badu rekonozimentu bat, igual espero etzena, ez? Baina gauzak aldatu dire, eta aldakuntza luzaro joten zaigun, bide hortatik jarraitzeko. Aia, sortia. Zure kasuan, musika irakaslea izan da, eta azkenean aurrekin egonta, saiatzen zaret ere bai, bertso doinuak sartzen, euskal kantu zaharrak, txek galtzen ari direnak eskoletan, horiek ere bermatzen saiatzen zarete? Bai, kantu zaharrekin gainera, lan polit bat gina zegoen nagoen eskolan zaraitzun, gina zegoen, aspaldiko bilketak, baina apustu bat egin zen, kantu horiek liburutan zeuden kantak, musikatzeko eta pixka gaur egungo doinutara egokitzeko, eta lan hori egin genuen, eta ia da tresna polita dugula orain eskolan erabiltzen ditugula kanta horiek. Tarteka eta ikasleak ari dira ezagutzen, eta ari dira ezagutzen orain solasten ez den euskalki hori, ez? Eta hori bai, eta bersotan, doinu batzuk eta hori beti ateratzen dira, ez? Musikan, baina, nik ez dut ogako mailarik edo aukerarik denboraldetik ere lantzeko, baina bai eskolara etortzen direla bertso eskolak ematera. Eta iruditzen zait, ikasleei asko gustatzen zaiela. Oso motibagarria izaten dela, zonalde honetan zehazki zaila izaten da ikasleak euskara aritzea. Eta hori da, euskararekin duten lotura positibotako bat. Gutxi izaten dira normalean. Bertze lotura asko dira, egin behar duzu euskeraz, benga duzen, ez dakizek, kriston presioa duzue. Eta nik ikuste ditut bertsoekin gozatzen dutela. Eta sormena ere azkenean lantzen dela, ez? Horretaz gain hori sormena. Pizko sortzen dira, talde iglen horrendukena eskoraz ikasitzeko eskoltegin sortu zenuten naiz barrengo ikasketak eta gero talde bezala ibiltzen zinatela, eta nik uste bertsolaritzak ere pixko bat hori sortzen dula, ez? Igual afizio berdintxeko jendea zuek eskualarekiko zenuten elkartasun horrek gero bultzatu zintuzten elkarrekin kuadrilak eta afari egitera eta gauzak, eta nik uste bertsolaritzak ere hori sortzen dula, ez? Bertara ikastera joten dianak eta bertsotan egiten dutenak gutxi asko gero talde bat sortzen da, eta nik uste gero bidean aurrera egiteko ere talde bezala oso ona dela. Bakarrikan egiteko bide zaila dira bai eskola ikasteko bideak eta bai bertsotan ikasteko bideak. Bakarrik egiteko oso bide zaila dira, hor nik uste derrigorrezkoa dela talde moduko bat bilatzea, sortzea, egitea, pausoak aurrera emateko, ez? Bai. Iruditzen zait hori, orain dela gutxi ezagutzen nahi zen mundua da, baina iruditzen zait ere gazteekiko konexioa lortu dela, ez? Bertsolaritzatik. Eta, karo, oso zaila da, bertsolaritza ailegatzeko oso zaila da erdal munduaren dako. Normala. Baina euskal munduan ailegatzen zaion jendeari, nik uste dut modu atseginez eta ari dela apurtzen irudi zahar hori edo aspaldiko, ez, lehengo kontu bat dela edo... Cesar, zu Noainen jaioa zara, bertan bizitzara izan agoker. Bai. Eta lehen elkarrizketa hasi aurretik aipatu du pixkatez, Noain duela gutxi arte etzen bat ere euskalduna, errango dugu euskal solasteko jende gutxi zagon. Zer realitate ikusi duzu azken urte hauetan Noainen euskalarekiko? Nola laburtu, zaila da. Ez dakit, nik beti, ni gainera erdalduna izan da, euskal mundua ez nintzen enteratzen. Nik ez dakit orain dela 30 urte zenbat euskaldun ziren Noainen, orain imaginatzen aldut, baina gutxi izan ziren. Bai, lehen komentatu dugu hori, etxean solasten ziren familiak eta edo etxeko euskara hori bertakoa galdu omen zela irakurri dugu 20. mendearen hasierarako. Orduan, gero izan da beti
zaletasuna izan duen jendea eta ikasi duen jendea. Dago adibidez Elortzibarko gau eskola orain dela 40 urte inguru sortuta eta horretan lanean. Eta bueno, hasiera batean euskaldundu ziren heldu horiek, gero garai batean hainbat familia hasi ziren Iruñerriko ikastoletara aurrak bidaltzen eta bueno, horrek suposatu zen bertze bultzada txiki bat, eta dela 10 bat urte eskola publikoan eredua irekitzea lortu zuten bertze familia batzuk. Eta bueno, claro, aldatzen ari da panorama pila bat, eta horri gehitzen badiogu azken 15 urtetan edo populazioa bikoiztu dela, jende asko etorri dela kanpotik, bueno, euskaldun batzuk ere etorri dira kanpotik. Orduan, bueno, azken 10 urtetan asko aldatu da. Eta agian euskaldunak nahiko gazteak dira, Elortzibarren, noainen, baina bueno, handitzen doa talde hori. Eta zuk gara duzu noainen gelditzeko eta noainen bizitza egiteko, edo bueno, euskerak eta bizitzak eraman zaitu beste talde batzuk eta bertze gune batzuk sortzera? Ze noaindik kanpo? Noaindik kanpo, hainbat talde sortu ditut igual horrengatik, ez? Baina noainen ere, eta noainen, bueno, komunitate hori, euskaldunen komunitatea bizitza intensoa izaten dugu, mugitzen gara, hainbat aukera izaten ditugu antolatzen diren ekimenetan parte hartzeko eta hori, eta gero, egia da, gero eta aukera gehiago ditu da agian euskeraz bizitzeko noaindik atera gabe. Gaina elkartea egin zenuten duen urte batzuk, Euskal Elkartea, eta hor ere pila familia elkartu dira, ez? Festetan tokatu izan zaitan ibiltzia, eta oso txoko goxua eta... Bueno, badire elkarte gastronomiko asko, noainen, horietako batzuk euskaltzale jendearen topalekoak direnak, gero hori aipatu duan gau eskola edo orain guraso elkartea, badira, geroz eta eragile gehiago eta bada giro bat, bada sare txiki bat. Nik meritu ikeragarri ematen diotet, herri horietan eskoraz bizitzeko apostu ditan duen jendeari, ikeragarria. Zertikan, noainen eta Berriozarren edo Abantzuainen edo eskoraz bizitzea zaila izan behar du, zer nahi nuke. Zango zu, 10 lagun zure inguru ditintuen eskuaraz, baina badituzu beste 100 ez dakitenak eskuaraz. Eta orduan beti jotzen dugu, ez dakin horrek ulert dezan erdaraz egitera. Baina hori txarrena da, hori noainen ulertzen aldena da, herri txikitan nire pasatzen da hori. Konta iguzu, lesakan ze nola guztizu panoramazuk? Lesakan eskuaraz ez egin jende oso gutxi da. Baina erdaraz egin duna pila bat. Bai. Eta nik lesaka bezala hartuko nuke, bai Bera Bidasoa, bai Zunbila, eta bai Elizondo, eta bai edozein herri. Eskualden dundiak, eta jendek 180 badakitenak eskuaraz, eta erdara somatzen duzu, barra. Orduan, horrek ematen du kriston mina. Noainen erdaraz behitzeak, erdaraz entzutea ez dizu mine emanen. Zertikan 180 baldin bade erdaldunak, logikoa da, ez? Baina, lesakan, edo Beran, edo Elizondon, sumatzea jendea dendatan eta eta eskuaraz dakin jendea, hori da tristena. Eta zer uste duzu dela? Zer dela? Zeba dela. Pues, ez dakit, nik bat baldin bada, oitxurak sortzen dire, bat baldin bada, 10 baldin bada eskuaraz dakitenak eta bat ez dakina, jotzen dugu erdaraz egitea. Eta kontrako izan beharko luke, bakar horrek saiatu beharko luke beste ulertzen, ez? Batek ez baldin badaki, nik uste dut hori, adibidez, eskolatik ikastolan oso nere ume bate bat ju 49 urte, etorre, eta beste baditu 47. Eta nik zarrena ikastolan asterik etzun izan, orduan noendikan orduan hasia zelakot, orduan hasi gabea zelakot, zarrenak etzun izan ikastolan hasitzeikan, eta bigarrena bai. Eta ikusten zian, nire seme zarrenaren kuadrilla guztiak erdaraz ditzen zuten. Oitxurak atetzen dira baita ere. Zergatik, eskolan bazaudelako, eskoraz ez egin jendea. Ikastolan hasi zen Jon, bigarrena, eta haiek denak eskoraz ditzen zuten. Gero hori aldatu da pixko bat, eskolan ere eredua sortu zen, eta
ja gauza berdintxo atetzen dute batetik eta bestetik. Baina, hasiera hartan, oin dela 52 urtekoa, zen ohitura. Erdaraz egiteko ohitura gatetzen zian, eskolatik, edo ikastolatik, eskolatik egitekoak. Baina, hori, oainera ekarrita, oain dugu ohitura, bat ematek espaldin badegi espadaz, erdaraz egitekoa. Eta gazteleraz handitzetan ere bai... Eta hori da, hori ikusten da, eta horrek ematen du, kezka edo mina edo errabia edo ematen du horrek. Etorkizunera begira euskararekiko, kulturarekiko, nafarroarekiko, ze amets baduzue? Bakit galdera oso zabala izan daitekela, baina amets txikiren bat edo hondiren bat pertsonarak ere balio du, baduzue? Ni usten dut euskara mantenduko dela. Baina, klaro, mundua txikitu denez, mundu guztiek inglesa jakin behar du, dena jakin behar dute inglesez, derrigor, eta txinoz ere jakin beharko dutela izter, orduan jendek gero eta gehiago atera behar du mendikan, orduan hizkuntzak gero eta gehiago ikasiko dituzte. Eta hemen dauden artean nik ikusten diot, eskuarat, hizkuntza asko duen jendeak jakinen dula baita ere, eskuara baldin badu bere lehenbiziko ama hizkuntza jakinen dula eskuara gordetzen, jasotzen, horre egiko du. Baina bakarrian, hizkuntza pila bat ikasi, hizkuntza batzuk ikasi, eta munduan zehar jomar baldin badu batek lanera, ari eskuara mantentzeako konpromiso eskatzea hori zaila da. Hemen baldin batzuko zailtasunak, eta jotzen baldin badu gaztelerara darra, pues, ez dakit Txina jote bada lanera 10 urterako bat, ari eskuara zaintzea, esateka hori zaila dela uste dut. Hemen gelditzek eran, hemen dagoen jendeak nik uste mantenduko duela eskuara, eta obera joren dela, ez dakit obera joren den. Baina, ametsa edo desioa hoi duzu ederen, ez? Desio hori da, bakarrik bere herriko hizkuntza izatea, herriko hizkuntza nagusia, ez? Eta hori herri txikitan eta hala da, ez? Baina, lehen erranduan da, ez? Gero eta gehiago muitu behar du jendeak, muitze horrek nik uste ez duela eskuara jorratuko, baizik eta belarrak aterako dela inguruan. Zure kasuan, Cesar? Ametsetako bat ere hori dute, ez? Euskara, Nafarroa, Euskal Herri euskalduna ezagutzea, edo gutxienez euskaldunago bat. Euskaldunago bat. Hori zaila izanen da, nik ere ala uste dut, eta bakoitzak egin beharko du bere lana, baina nik uste dut ere ez badigute laguntzen, oso zaila dela. Nahi dut ez bada aitortzen, ez bada prestigiatzen euskara gure hizkuntza bezala, bai lesakan egoizuetan eta bai noainen edo Kaparroson. Ez bada prestigiatzen, prestigio hori ez bada diruz laguntzen, jendeak ikasteko, jendeak erraztasunak ikusteko eta ez zailtasunak eta mamuak ratu guztian, eta eskaintzen badizkigute inguruan euskarazko kontuak, erran nahi dut, behartuta gaude gaur egun pantailen aurrean bizi gara, ez? Eta iaia pantaila guztiak erderaz mintzo dira, ez? Bai, telebistat, internet, bere formato guztietan, telefonoa, tableta, ordenagailua. Orduan, ez baldin badugu hor, eskaintza erakargarri bat, zaila daukagu. Eta gero hori barruan daramagu. Azkenean, ikusten baldin badugu gure aisialdian gauza guztiak gazteleraz edo orain jende asko inglesez ikusteko gaitasuna badu eta gero bromak edo ohiturak edo esaldi eginak hartzen dira horietatik, asko entzuten dirako, jende asko entzuten duelako eta hori da erabili beharrekoa, ez? Hori delako. Orduan, hori nik uste dut ez badigute laguntzen, guk hemen tinko segituko dugu eta gure apustua eta gure barneko etxai horren aurka ginen dugu, ez? Gu ari gara sufritzen hemen, erdaldun bat taldean dugunean, erdera pasatzen garelako, eta egia da, baina nik uste dut hori laguntza behar dugula. Gero, ikoin aipatituken ze hori, traste hori guztiekin, ez? Denak eskuten dituguna momentu guztietan. Nik usten dut, orain dela 30 urte, edo 40 urte, euskara maila herritan ari naiz,
Lesakan adibidez. Euskara maila hobea zela, oin baino. Euskara maila askotaz hobea zela. Eta guaina aipatu dituken trasto horiek, aurra gaidia dena, jolasten ben makinita horik, intazat. Lehenko nahitzen nion nire biloba, 8 urtein dituen biloba bateri. Banoa Koskileko puentera. Koskileko iturriak, no? Banoa Koskileko puentera gureratera. Kabo la leche, hori etzen herri txikitan aditzen oin dela 40 urte eta oin dela 30 urte, baina zer daude, dena makinilta horri, ben gerrakinta, ben gauzakinta, zeakinta, dena dago, gazteleraz dena dago, eta, joder, banoa Koskileko puentera ureratera, puentera, Koskileko puentera ureratera, no me jodas. Eta hori, hitz horiek, pentsa zinatien oin dela, ez dakit. Ez egin gutxi, ez dela. Ez egin gutxi, baina tere dira imeste trasto eta haide momentu guztietan txupatzen, gerra zeinekin nahi dira. Gero, jolasten, bat, hemendik nahi da, beste adinikoa, 15 urtekoa. Bai, ari nahiz jolasten ez dakiz zeinekin, eta bere etxetikan, beste Casa Cristo ditxen dagoenekin jolasten nahi dira, ez dakiz zerta. Jode, elkarrekin ate eta jolasten nahi barren edo zerbait nahi barren, eske mundu da aldatzen... Haunditz, Era bat. Eta azken, nik uste azken 15 urte honetan, edo 20 urte honetan, 15 ere bai, aldatu dela, izateko modua umena eta helduagona ere, era bat aldatzen ari dela, ez? Eta nik horrek beldur pixkote ematen, eta horrek niri, ez dakit noraino, azkeneko etorri beharko da nola kokaina txada dela esaten duten bezala, esan errabarko dute, horiek ere kontrolatu beharteko zerbetik gauzatiela, ez? Bai, gainera, azken aldian pixatari dire erraten, ez? Droga berria dela teknologiena, baino gainera, eta ludopatia talakoak, baino gainera ez dagoela daturik, eta oraingoz ederen ez dakitela nola aurre psikologoek eta bertan lan egiten dutenek. Ni egin beharko zaio aurre, Nik uste eritasun grabea, nahiko grabea dela sortzen hor, sortu dela. Bai, aukera dugun horiek konpontzeko, gaur mundua konpontzen saiatu gara, ez da txarra izan, elkar ezagutu dugu. Eta, bueno, ja, denbora pasa zaigu, baina plazerra handi bat izan da zoi gure artean edukitzea, zuen esperientziak elkar banatzea, eta eskerrik asko etortzeagatik, eta bakoitzak, bueno, beretik pixat emateagatik, eta beste batean, espero dut berriz ere elkartzea. Eskerrik asko zuari. Mila esker. Gustora ondura herri txikik eta hondiak. Ederki ba, mila esker jarraitu euskeraz bizitzen eta bertze bat arte. Bale, eskerrik asko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.